nahikoz baldintzak turismo erakartzeko? Bai, noski bai ez. Eta nahi izango genduke turistaz betetzea gure Busturia? Hori ez. Igual ez da. Nahi duguna da turismo bat, baina turismo jasangarria. Adibidez, zer egin daiteke turismo jasangarri bat bultzatzeko Busturian? Lehenengo gauzia bihar duguna da, jentiek... Adibidez, bitxu, horrek ibilbideak, Bai. honek ibilbideak ez dira turismo masibo bat entzako, baina jentiek gozatu egiten da. Hemen gure ingurumenaz eta guk dekogun ondareari buruz, ez da? Albo herrizietan bebai, enbidala, ipini edo panelak edo folleto batzuk jentia enterateko. Adibidez, Gernikako turismo buleguan ondo. Egon biko litzateke bebai, Busturiari buruzko informazioa. Baina nik ikusi dut, hemendik egoten azenien pasiatzen, jente bat etortzen dana karabanatan. Eta beti galdetzen dozkue. Eta hemen, nun aparkatu aldogu karabanier? Uste duzuen Busturik badeko lekurik karabanak aparkatzeko? Argi dago, behitu, gu egon ginean adibidez, udalien egon ginean, eukin genduan interesan dira, etxeko toki bat karabanak gelditzeko. Eta honi ikusten da, herri askotan, adibidez, ondala gitxe irakurri neban bebai, Batizok bertan, dauzela, ja antza aprobata dauke, ipintzeko toki bat karabanak gelditzeko. Bueno, orain San Antonioko Parkinen ez da? Guk horrez, hor pentsaten genduan. Ez que San Antonioko parkinek ganera, hori sartu zen ondartzen plangintzan, diputazioan, eta onartu egin zuten hor joan daitekela. Parkin bat, agian bultzatu egin behar da. San Antonioko karabana parkinen. Eta jentie, arautut ez dago, baina jentie antxe dau karabanakin, egunero. Bai. Gero, nire ustez, turismo jasangarri bat izatea, balio daube bai, balioan jartzeko gure ondarea. Adibidez, honen bitartez balioan jarri ditugu gure ibilbideak. Baina balioan jarri behar dira bebai gure monumentuak, gure iturriak, gure lavaderoak, eta gauza batzuk egin ziren. Gauza asko dago aldana, Plana eginda dago. Bai. Plan estrategikoa turismorako, eta hor gauza guztia jasota dauz. Segidu egin behar da hori garatzen. Nik uste dut hori bultzatuen bidogula kontutan eukitzeko. Ze plan da hon. Bai. Eta beraz, aukerak badauz, egin daiteke, eta egin behar dira. Egin behar dira. Hori da, gainen bida. Asuntoa da gogoa jartzea. Bai. Gogoarekin, Eta daukagu gogua eta toki zoragarri honetan, gero beste gauza garrantzitsu bat ikusten dut, hemen. Bultzatu ezkero turismo jasangarri bat, ondo etorriko zen bertoko ekonomia bebai, hobetzeko. Hombre, dana duera. zen begiratu, karabanak etorri zirenean, zelako eskerrak eman zizkiguten tabernetakoak, dendatakoak, eta horrek, klaro, emoten dugu, zerbitzu herri bat gara. Zerbitzu eri indarra emotetzi eta bizi irauteko, almen pizka bat gehiago. Naiz eta jakin dakigun, turismoa neurtutako gauza bat izen dira, ezin dugu izen deskontrolatuta, ze bestela bihurtuko gara, hori ezin. Zurekin Busturia gara.